Adanta hore setxeko txuak nik jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobiak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki dezan, inorka ditu nahi badu. Adanta hebak egin zutia, paradisuan bekatu, gure neke eta trabajuak handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik ordutik zuan pentsatu, denborarekin beharko zala beste baren bat kreatu. Eba edera Jose Perekin Belenen degu topatu, hango estalpe pobre batian eman zioten ustatu. Estalpe pobre horretan zeuden Jesus, Maria eta Jose, gure munduaren ejemplorako berak nahi zuten alaxe. Hauaiziaren epela, airian da bilorbela, etxe ontako jende leialak, gabon jainkuak diela. Zapata txuri paperez, euri denian baterez, nagusi jauna esan bizaigu, hasiko geran eroez. Eskusuritan papera, magian urrez platera, lotxago gorrez, eldu gerabe, jauna berorren atera. Horrokor goian izarra, errekaldian lizarra, etxe ontako nagusi jaunak, urre gorrizko bizarra.
txuak, nik jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobliak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki dezan, inorka ditu nahi badu. Adan ta Ebak egin zutian, paradisuan bekatu, gure neke eta trabajuak handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik, ordutik zuan pentsatu, denborarekin beharko zara. Eta hore setxeko txuak, nik jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobliak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki dezan, inorka ditu nahi bat. Entzero guaitxarri, mendia gainera, intentzioarekin ikatz egitera, aditu agian, ez zaio dela, lasterka etorri da, berri ematera, horra, gure horretzera, pipa hortzean duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko boteiak duguakin, Adan ta Ebak egin zutian, paradisuan bekatu, gure neke eta trabajuak handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik, ordutik zuan pentsatu, denborarekin beharko zara, beste baren bat kreatu. Eba edera
Joseperekin Belenen degu topatu Hango estalpe Eman zioten ostatu Estalpe pobre horretan zeuden Jesus, Maria eta Jose Gure munduaren ejemplorako Berak nahi zuten alaxe Hauaiziaren epela, airian da bilorbela, etxe ontako jende leialak, Gabon jainkuak diela, zapata txuripa.